Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongietorri bigarren kafera. Bereziki alkandora jantzi baduzue. Hori bai, zimurtutako alkandora. Izan ere gaur lixatu gabeko alkandoraren mundu eguna da. Eta txantxa dirudien arren nazioarteko egun honek helburu garrantzitsua du. Energia aurreztuz planeta zaintzea. Argentinako gobernuz kanpoko 3 erakunde zibilen ekimena izan da Red Solidaria, donde reciclo.org eta Mundo Invisible. Alkandora edo jantzi zimurtu bat eramatea, 7 zuhaitz landatzea, 7 autotako karbono dioksidoa xurgatzea edo 100 bugateko 12 argi lanpara itzaltzea bezalakoa omen da. Plantxagailua elektrizitatea gehien kontsumitzen duen etxe tresna elektrikoetako bat delako. Beraz, zuen alkandora zimurtuta badago, eta nik hau askotan esan izan dut, ez da alferrak zaretelako edo garelako? Ekologistak zaretelako edo garelako? Ekologistok? Hori da berandu iristea optimismoaren ondorio. Hoxe da. Sanera y una pena que me duele. Mal parece que solo me quedé y fue pura todita tu mentira. Que maldita mala suerte la mía que aquel día te encontré por beber del veneno malevo de tu amor. Buf, abesti hau, Juanesen La Camisa Negra 2005ko abesti entzunenen zerrenda guztietan agertu zen, eta ezin izan genion ies egin, irratian, tabernetan, denda guztietan jartzen zuten, egia esan, nazkatuta amaitu genuen, hori nahiko goxo sartzen da, Hori urtero pasatzen da. Pentsatzen dut orain gustora entzuten ditugun abestiak noizbait gorrotatzera iritsi daitezkeela. Urtea amaitzen ari da, eta beraz badakigu zein izan diren 2023ko abesti entzunenak, edo beste era batera esan da, noizbait gorrotatuko ditugunak. Spotify plataformak 2023ko mundu mailan gehien entzun ditugun abesti, disko eta musikarien zerrenda argitaratu du. Eta ez gaitu harritzen lehenengo postuan kanta hau egoteak. Cherry red, match the roses that you laid. No remorse. Une honetan, 1.641.000 milioi entzunaldi ditu abestiak Spotify plataforman, eta bideoklipak beste milaka edo milioika izango ditu YouTubeen. Miley Cyrusen Endless Summer Vacation diskoko kanta nagusia da Flowers. Urtarrilean kaleratu zuen eta sekulako arrakasta izan zuen hasieratik. Agian, denok sufritu izan dugulako harreman baten amaiera. Edo agian, Bruno Marsen When I Was Your Man kanta ospetsuaren parafrasia egiten duelako Cyrusek leloan. Zeuna den abesti hori, It all just sounds like too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have gave you all my hours when I had the chance. Take you to every party, cause all you wanted to do was dance. Ez da makala asunto, Hemen badugu txatean norbait, diona, aiba, nik ez dut kanta hori ezagutzen. Hosti, nioker. Wow. Ze Bruno Marsena? Edo Miley Cyrusena. Miley Cyrusena uste desaten ari zela. Bina... Kexalau, nun bizira, nik planeta hortan bizira. Oi hartzuren? Claro, oi hartzun planetan. Claro. Niri gustatu nahu, egia esan, indiokerren azalpenek. Now I'm never Horixe, Flowers izan dela mundu mailan gehien entzun den abestia. Atzetik ditu Zizaren Kill Bill edo Harry Stylesen As It Was. Hala ere, bitxia den arren, Cyrus, Ziza eta Styles ez dira izan artista ezagunenak. Naiz eta beraien kantu horiek oso ospetsuak izan, abeslari erreparatuz gero osotasunean, aurten nabarmendu direnak Taylor Swift, Bad Bunny eta The Weeknd izan dira. Taylor Swiftena bagenekien, eromena izan da Swift fenomenoa azken urte honetan. Historiako bira arrakastatxuena, hilabetetako hilarak estadioen aurrean, pelikula bat, Beatlesmaniaren parekoa, esango nuke. Esango nuke, Taylor Swift. Maitia. That's what I tell no. Break down
These trying times we're not trying. Hala ere, badago atentzia eman didan artista bat. Gehien entzun ditugun artisten zerrendan, 5. postuan Peso Pluma dago. Abeslariak 24 urteko abeslari mexikarra abeslaria, korridos tumbrados, reggaetoia eta trap latino egiten ditu bereziki. 2008an kaleratu zuen bere lehen diskoa, baina arrakasta 2022an iritsi zitzaion beste artista mexikar ospetsuekin egindako kolaborazioi esker. Baina gurera TikToki esker iritsi zen. Ella baila sola kantua behin eta berriz erabili dute TikTokerrek bideoak egiteko. Eta orain esan bezala munduko txoko askotan entzuten da. Parece esa morra, la que anda bailando sola, me gusta pa' mí. Bella, ella sabe que está buena, que todos andan mirándola como baila. Me acerco y le tiro todo un verbo. Rolling Stone aldizkariak hamarkadak daramatza urteko abestien zerrendak egiten. Bada duela egun batzuk argitaratu zuten Best 100 Songs of 2023 zerrenda eta Peso Plumaren Ella Baila Sola aukeratu dute lehen posturako. Buah, arrapazek. 2. postuan Pink Panthers eta Ice Spicen Boys Are Liars dago eta 3. Lana del Rey abeslariaren A&W. Ezingo ditugu egun abestiak aipatu, baina honela labur bildu dute aldizkariko kazetariek zerrenda. Kylie Minogue dantzalekoaren erdigunera itzuli zen abesti viral batekin. Shakiraren ezusteko batek internet hautsi zuen. Sexy Red udako DJ guztien jabea izan zen. Urte loritsua izan da musika mexikana eta afropopentzat, gitarra banda zaratatxoentzat, hip-hop eskertiarrarentzat eta country historio beldurgarrientzat. Taylor Swiftek ere urte ona izan du. Que te mortifique, mastique, trague, mastique. Yo contigo ya no regreso, ni que me llore ni me suplique. Entendí que no es culpa mía que te critique. Yo solo hago música, perdón que te salpique. Te dejaste de vecina a la suegra con la prensa en la puerta y la deuda en Hacienda. Te creíste que me heriste y me volviste más dura. Las mujeres ya no lloran, las mujeres facturan. Guk ere gure zerrenda egin beharko dugu, baina Euskal Herrian zalantza gutxi ETS da garaie. Aipatu genizuen ostiralean 2025ko martxoaren 22ko jaialdi bat antolatu zutela eta sarrerak 6 ordutan agortu egin zituztela. Arrakasta ikusita 2. data bat iragarri zuten 2025ko martxorako baita ere. 4 orduan bere 20. urte urreneko 2. kontzerturako 15.000 sarrerak agortu ditu taldeak. Eta ondorioz 3. data bat iragarri. 2025ko martxoaren 15ean egingo dute. Larun bata Barakaldoko Beken, Lasturrek jakinarazi duenez. Gabonetan galdu nahi dut oreka aurkitu arte zure eskuak. Gerritik alduna zazu gaur bekaturik ez da. Gaur bihurtu... Ze gauza den ikusten nuen zine futurista bazegoela, baina musika talde futuristak zeudenik genekien, eta ETS iaia kataloga daiteke, ez? Musika talde futuristen taldean. Ez, ETS da musika talde las turista, ez? Gorde ditut musu eroena. Superona! Oso txarra. Oso na, lastur! Kafe bat bakarik hartu dut goiuri eta bigarren ere behar. Superona da. Gero kroketa batzukin igual merxago sartuko da. Zaren ostean dator, egu sentirik ederrena, orain bizitza guretza da. Hala ere, nitxun dituta geratzen naiz jendearen kontzertu gosearekin, Josune Belez de Mendizabali galdetuko diot ea zer iruditzen zaion. Agian berak lortu ditu sarrerak. Guk ez dauzkagu sarrerak, pena, Baina musika barra izango du gaurkoan. Adibidez, doinuetatik haratago atalean, Beñat Rodríguez laguna elkarrizketatzeko aukera izan dut. Jendeak ez dakit bere All Right Studioko lanak ezagutzen dituen, baina diseinuan eta ilustrazioan lan asko egindakoa da, musikaren arloan ere bai. Beraz, bera elkarrizketatu dut eta beste behin oso proposamen interesgarriak gomendatu dizkigu. Eta Marina Landa izango da gurekin hiruko formatuan, Aria proiektu orkestuko digute elkarrizketa akustikoetan, Zurriolako eta Siziliako hondartzetan murgiltzeko
giro aproposa daukagu. Bueno, itxasoratzeko aproposa ez dakit, baina gitarra doinuekin gozatzeko zalantzari gabe. Ea zer kontatzen diguten? Aizue, ni prest nere urteko azken bigarren kafe hartzeko, Opa! Gure azken bigarrena izango da. Bueno, ez dakit, binak hartzen baditugu azken sigarren, nola esan barko zen. Entzule, abenduako gehi ditu gaur eta asteazkena da, bai, bagoaz urtea pixkana xautzen, baina urrengo 2 orduetan, zuekin goxo aritzeko planetan ere bakin biltzen, beraz, nahi baduzu, geratu hemen gurekin. Bigarren kafean zareten, naiz irratian. Zuekin gaur futurismoa ez, baino gravitatearen aurkako tesiak probatu nahi izan dituen gizona. Eskerrak ez duen minik hartu, baina haze zartakoa, Gartxo, Tunsain, Letona, egunon! Oli, bai, erori naiz. Honea etorri eta aulkian esertzen saiatu eta aulkia etzeuen hor, eta lurraino erori naiz, baina zeingo jogu, ba? Zer dan gazetasuna, Bai. Bera ez da erori, baina dantza ere ez du egin, ez da gizar duen emakume honek, Goiuri ez eizarandia, egunon? Egunon. Ez, ahots urratuen astea bukatu da. Mukitzu nago. Ez, hitz egin ondo, mesedez. Ez, benetan mukitzu nago. Bueno, baina ez esageratu ze, haze astea, Julenek ere, hori biltzen dozen, Julen, hemen bezarkadate. Izketan ari zaizuena, Uinigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 680 du, abenduak 20 ditu, goizak 10 eta 20 minutu, 21 batera bidean da dagoenako, eta esan da bezala guirurak hemen prest urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko. Plazer baduzue behintzat, naiz irratian zarete, bigarren kafean egunon! Bueno, nola daukagun txata, gaur goizetik txata eta sakelekoa ere bai gogoratu zuen WhatsAppak bota 688-722-444 telefonora, ez pasarete gure streaming plataformetan idazteko moduan, eta WhatsAppez esan zeinen zuen maite duta, edo kontatu nahi duzuena. 688-722-444, eta hemen txatean esan digute, egunon gaztiak zer moduz gea? Esan digu, zu ondo eta gu, eta barre egin dute. Indioker hortxe da bile, esnatu nahien. Egunon irukote, hoi da Gartxot, haupa ekologista morratuak gara, aspaldikoak. Egunon Gorka eta Spiderman, ni kanta hoi ez dut ezagutzen, indioker. Jo, esnatu goizta pentsatu dut zetaken sarrerak erosi eta oialumen apirilen. Jo, Gorka, zu futurismoaren kliente bezero mamorratua zara, Esan du pentsatu dut, erostea, oialumeko sarrerak agortuta daude, Gorka? Indiokerrek dio ez dakat Spotify egia esan, data berria jarri dute dio Gorkak. Erne Oiartzun planetakin, eske 2008ko kontzertuak ari zaizkit akumulatzen. Gorka, ari zea sortzen estres bat euskal entzulegoaren. Bueno, zuez, euskal musika taldeak izango dira. Gorkak dio postal kolekzionistak, Ander Zubillaga, Zetak, eske hor daukazu euskal musikaren arrakastaren irukoa. Hortxe, parean. Gorka, neri horren besteko aurrerapenarekin gauzak antolatu tartzea, aturiatu iten dit. Nere maite duta da larun baten ze ondo pasatu nun Ainorgako gaztetxen. Ze poza Gartxot eta nire laguntasuna eta bestena ere. Eta atzo ze politia txakurrakin paseoak etariko ondartzan diote mendik. Ondartzak utxi gutzako. Ulertzen dut txakur jabezareten ontzako. Ondartza zale gabeko ondartzak edo playista gabeko ondartzak gauza ederra behar dutela izan eta txakurrekin gozatzeko leku paregabeak. Entol Sarmiento, que paquete, por Dios. Bai, ui ama. Hala, Gorka. Naiz konturatu, bestele igual enun irakurriko, hemen zensura. Eta Willis Drummond agortu dira Hernani nahaztuta, bai, Hernani eta Donostian, ez dakit, Willis tarrek ez dute duten beste gero arte jirarako data batzuk bilatu beharko. Nire maite duta bihar Santoto dioik indiokerrek. Egie, Santoto, eguraldi txarra zepena. Eguraldi txarrari, perik onena jarri beharko diogu.
hau guztia gure txatean, eta guk maite duten tarteari ere heldu barko diogu. Artxotun zain, Letona, jauna, zein da zure maite duta? Pixkat Gorkak esandakoari jarraipena egingo diot. Pozgarria da, egia esan musika kontsumitze gazteria, gizarte guztia, musika kontsumitzen ari dela ikustea. Pozgarria egiten zaitein batean ere hemen izgai izan diren kontzertu guzti hauen sarrerak nola agortzen diren, nola bigarren data edo hirugarren bat kudeatu behar duten taldeek, baina ez dakit nire maite duta da ere, eta hor Gorkak esaten zuenaren arira, zu ere hor zinen, Inigo, bueno, lehen lerrotik ez, inguruan ere badaude beste ekitaldi xume eta besteko oihartzunik ez dutenak, baina hor jarraitzen dugu, ez dakit sasian den, ez dakit nun den, baina egia esan Gorkak esan duen bezala, larumatean izugarrizko gau polita bizi nuenaren sentsazioa daukat, hori da nere maite duta, partekatua dela uste dut, jende askorekin, izan ere, esan dakoa, horren beste oihartzunik ez duten sasi, ez dakit nola ditu ez, alboko programazio indartsu baino humanoa egiten duten agente asko daude, hoien artean Añorga kulturak egiten duen lana, eta ez dakit, irutu zitzan, akaso behar nuelako, baina larumateko gaua benetan berezia, ez lagun artean egina, xumetasunetik egina, inolako zu artifizialik gabe, eta ez dakit oso maitatua sentitu nintzen, txikitasun handi horretan, eta gau berezia izan zen. Gainera, aste osorako alako energia positiboa utzi dana. Beraz, doble maite duta da. Benetan kontzertuan, gau eta esan ezinen kontzertuan bizi izan genuena, baina bai, bertan, ez dakit, sentitutako postasunak ere nola iraundidan aste guztirako energia emateraino ez, beraz, nire maitu duta pasa genuen asteburu eder hori batez ere larun bat gaua. Garaiz iritsiko naiz. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Begira, nik nire kontraesanak ditut ebakuntza estetikoekin, kontu guztiarekin, ez, ea ondo dagon, ea gaizki dagon, ea kasu batzuetan agian bai, besteetan ez, egin dezala bakoitzak nahi duena bere gorputzarekin, baina horrek ze ondorio ditu gizartearentzako, kanon estetikoak, nik ez dakit, nire sudurra aldatzen balin badut, eta gero nire alabak azten denean nire sudurra du, nola esango diot nire alabari maite ezazu zure sudurra, nik bere garaian sudur hori aldatu banuen, horrelako kontraesanak sortzen dizkidate, ebakuntza estetikoak, bere, oroko hortasunean ez da, baina ikusi dut, sia abeslariak, justo hain zuzen ere astontan aipatu dugu, bere urte betetzea izan delako, Instagramera igozuela, publikazio bat, esanez, begira, liposukzio bat egingo didate, nik ala nahi dudalako, azkeneko urtetan, hainbat gauza gertatu zaizkit nire bizitzan, ez nago gustoran orain daukadan gorputzarekin, eta erabaki dut, nire autoestimarako, eta ni gustora egoteko, eta bizitzeko, liposukzio bat egin, eta argalago, grasa gutxi gorekin, egon nahi dudala. Eta kontatzen dizu edala, hau, gero, ikusten dituzuenean nire argazkiak asko zargalago, ez ezazuen pentsatu jaki magikorik dagoenik, ez dakitze kirol entrenamendu magiko egin dudanik, eta edo ez dakiz gutxiago janda hau lortuko duzuenik. Esaten zuen berak, gardentasunaren izenean ez, esan nahi zuen berak baduela bere ospea eta jendeak jarraitzen duela, eta nahi zuela, jendeak ikusten duenean bera argalago dagoela, ez pentsatzea, ez dakit ez, hori erreix lortu dezaketenik bere jarraitzaiek, berak hori lortu duela, ebakuntza serio bat egin ostean, milaka eta milaka dolar ordaindu ostean, eta munduko mediku honenen eskuetan jarrita. Eta naiz eta, gian pena ematen didan, siak horixe liposukzio bat behar izatea bere buruarekin gustora egoteko, gustatu zait, abisu hori eta gardentasun hori, eta esatea, begira izu, argalago egongo naiz, baina da liposukzio bat egin dudalako, eta ez magiaren gatik, ze magiarekin ez alortzen horrelakorik. Olatu berri
badator, aterpean ez zaitez. Folklore. Zuek bila eta erotzekotan, nik badaukane poltsikotan. Espresarik izan, hartu lasaiman, probatuko duzu edo zen momentutan. Burua hotz, ahoa bero, zuen doinuek jartzen haute ero. Galetzen ondik natorren, esango izukero. Galetzen ondik natorren, yo vengo la playa, olatu berria odastatzetik. Erritmo goxo hau dut orainenekin, kresala ere zuken du gainetik, eta horregaitik dator orain zure entzun gaiuetatik. Egia mentira, folklore berri da, eta horren ari da, aspertutan hau zuek baino tira. Ba, hementxe dupla, kainakai, isa sakara, STR, bueno, festa olatu berria kantu honetan, lau artista, lau sortzaile hauen artean osatu zutena. Ez da erabat berria kantua, baina badu bere flowa gaur egun. Yeah! Nik badaukane poltsikotan, espresarik izan, hartu lasaiman, probatuko duzu edo zen momentutan. Jadaz ditut oroitzen egunak, nire amets faltzu bat zela zioten lagunak, ta orain dantzatzen. Hau niretzako ekarri ditu, ez? Ez hartxot, baina gaieta bat jandezak ez hortik. Ba, nire maite duta botako dizuet, nuen oso pentsatuta egia esan, baina atzo Iruñara joan nintzen kontzertu bat edo kantu batzu jotzera Saharari kantari gimenaren barruan, eta maite duta da, egokitzeko gaitasun hori, ez? Liburu orkezpen bat zen, katakraken bertan, gauzat eta beste etzegoen oso garbi ze formatutan egingo genuen, hasiera batean Lilo taldeko Mariak abestu bartzuen nirekin, baina gero berak azkenan ezin zuen, nire berandu nebilen, han soinu proba egiteko arazoak, dena pixka eta airean, eta halako batean pentsatu nuen, aizu, eta zergatik ez duzu mikrofon hori gabe jotzen, gitarra eta harmonika eta hartuta eta goxo, ez? Hainbeste jender ez da egoten, zori txarrez horrelako liburu orkezpen musikatuetan eta esan, pixkat jendea hurbilduta aurrera, hala egingo dugu. Eta iritsi nintzen katakrakeko ganbaran edo egiten den ekitaldien areto hortara, eta antxe bazegoen bere aurkezpena hasita, Kristina Berasain, herri bat erresistentzian, Sahara herri bat erresistentzian liburu orkezten, eta ikusi nuen haren alboan sofa bat, etxean izango zenuken sofaren moduko bat, eta pentsatu nuen, jazta, horrela da. Sofa hortan eseri, jendea pixka eta aurrera hurbiltzeko esan, eta antxe, etxean lagun pare batia besti bat jotzen diezun bezalaxe, egingo du. Eta alaxe izan zen, jendeari eskatu hurbiltzeko aurreneko lerrotan pilatu ziren bantzuden hori, 15 lagunak, eta lako kontzertu oso, benetan unplug bat izan zen, etzegoen ezer entxufatzeko ere, eta politxe izan zen, eta gero argazkiat bihali zidaten, eta ikusi nuen nola zegoen antxe Emiliano Zapata argazki batean niri begira kontzertua jotzen nuen bitartean, eta ni artean Mexiko hori buruzko txapa kontatzen, eta Mexikon emandako kontzertuak eta bestelakoak, eta, olako lotura ederra sortu zen, eta hori da nire maite dut, pixkat egokitzea, eta konturatzea askotan estresatzen garela teknologiarekin asko, eta atzo esaterako teknologiaren beharrik etzegoela, gitarra bat behartzera. Bai, gainera aipatzen genuen hori ere, larun batean uste hitzein genuela, alako zerbaitetaz, ez? Ainorgan afarian izugarrizko balioa duela askotan, ez bakari musikariak, baizik eta inguru guztia moldatzen denean, benetan inguruak eskatzen duen horretara, ez? Eta askotan ere larritzen gera, ez balin badago kable bat, falta balin bada zerbait, baina askotan sinpleki egin eta jardunak berak lortzen du bere energia transmisio hori, ez, beraz, nik ere +1, inigo, maite dut horrekin moldatzearen gaitasun horrekin. Hemen Julenek idatzi dit, aurkezpena hasita zegoen, baina Kristina Berasain zen eukala. WhatsAppetik, despedido Julen, jazta, ofiziala da, ez bueltatu, oporretatik bueltan, etxian gehatu hoxe. Nik Julen Goiketxaren alde egin behar dut orain gontan, niri oso nahi duitu zait.
benetan ona. Nau bizitza, itxaropena naura giltza, ara beti darri gorraz baina zutaz, galdazka amets, zatotzia da nigana, kolore txantzia zatoz nigana, beldurrik gabe nigana. Ezin ukatu zer naizan, behar bada galtzailearen urratxean nago. Behar bada ilusio txosia sunkotea, horberria bihotxuri. Goizeko 10:35 eta hemen ginen ze arazo ote zituen jakin nahian Josune Pelez de Mendizabalek, baina dagoeneko gurean dugu Josune Pelez de Mendizabal, egunon, zer modu zaude? Egunon, begira, ja justo xamar, nik uste dut, ze ja gemeliak ere plof egin dit. Aspaldian ja mehatxu bat nuen, ez dakizuei gertatu zaizuen, ze nik lagunekin komentatu dut, eta bai, ikur bat agertzen zala, harridura ikurra, eta gero eta espazio gutxiago duzula, gero eta espazio gutxiago, eta nik, venga, hau da marketing, eta erosi gehiago, eta nik zera. Ez dut erosi nahi gehiago, ez dakatain beteta, ez dakatain beste gauzarik, nik. Bueno, pues ointxe bertan, Iñigok esan dianean, bidali dizut esteka konektatzeko gurekin, esan diot, keba, bai, jazta, plof. Ja, plof, osea, orain bai egin behar dut, edo izugarrizko garbiketa, edo erosi espazio gehiago. Eta hori gertatzen zaiten eri urte amaieran beti. Bueno, ez dakit hau ere algoritmoak ez dakit eragindako zerbait izango den, baina nik uste dut nekea, energia falta eta hau dana pilatzen zaigula justo abendu partean, eta begira nere gemeliak kataplof egin du. Hoxe. Karatu naiz, Sarretzeko modu. Karatu naiz, baina ez imilien gatik, baizik eta esaten nuen jolin, ezin izango dut aurtengo azken kolaborazioa egin zuekin. Pentsa, ongi etorri gemeiek oprimitzen gaituen jendartearen klubera, jasotakoen bandejan, 49.365 email dauzkat orentxe. Abida, kasi maili zeiruzen flowers entzunaldiak. Bai. Egia da ere, hausnarketa txiki bezala, neri ere pasazitzaian, eta zenbat kostatzen zaigu doainik edukitzera ohitu garen horrengatik $1 bat ordaintzera, Gehiago balio du, goizean hartu dut entrenak, kafeak, ez dakit, edo zerrek, eta gero, Google etortzen zaigu $1 bati esker eta hilabetetan atzeratzen hori. Ni ere egon naiz Josune eta uste amore eman eta pagatu nuela ez dakit euro bat. Zer zen, harridura ikur hori behintzat berriz ez ikustearen zen, bai, ematen du korreak esplotatu egin behar duela edo galduko ez zula hor, ez dakit faktura guztia galduko dituzula, baina egia dara zenbat kostatzen zaigun hori ez, ohitu garen zerbaiten gatik, doainik ukitzera ohitu garen zerbaitengatik pagatzera naiz okerrez banago oso gutxi den eskatzen duten hori, baina bueno. Bai, gratis. Dena den ere, ohitu egiten gara ikurru hori ikusten. Ez dakitzen bat hilabete pasa diren eta hasierako hilabetean esan nuen, gorriz, eta holan, harridura. Baina gero, egunero ikusten duzuna ez da duzu, ez da gertatzen, ez? Notatxoak jartzen dituzunean bezala postitak nik batzutan atera baino lehen jartzen dut postit bat, gogorazteko zer egin behar dudan, edo dela zakarra jaitsi organikoa, edo dena delakoa. Baina, karo, ikusten baduzu, pasa zait, bueno, gero arratsaldean begiratzen duzu berriro atean eta hor postita, eta bueno, azkenean oso zurea egiten duzu eta ez diozu garrantzirik ematen, beraz ez du ezertarako balio, olako ohar batek, ez? Baina bueno, tira, jazta, konponduta beste Gmail batetik sartu naiz. Ez hainbat ditut, baina klaro, gero pasaitza gogoratzea ere, ze zaila. Ze karo, komeni da ez jartzea berdina, ez? Buf, eske hau oso liosoa da, Ez, oso liosoa. Bueno, ze kontatuko dizuet? Zerbait edo zer? Ze kontatuko diguzu? Ze kontatuko diguzu?
A ber, ze kontatuko dizuet. A ber, nila gabonekin, bueno, aurrekoan Goiurik esan zidan nahiko aldekoa dela, ez? Edo gustoko dituela gabonak, ni igual pixkat ja Grinch naiz. Lehen oso zalean nintzen, baina nik ez dakit. Gauza batzuk gertatu dira, eta bueno, harmonia hori nunbait, ja ez da hain harmonikoa, bitu gure oreina. Goiurik jantzi ditu, ja, adarrak edo belarrak. Gabonetaz hitz egiteko, jantzi egin behar ditut elur oreinaren adarrak. Horrela beste zilegitasun bat daukat. Bai, Bai. absolut. Zilegitasuna. Bueno, agian ez dakit Argentinako ekonomiari buruz hitz egiteko, agian ez, baina Gabonak aipatu ditu Josunek, Gabonetaz hitz egiteko. Bai, horra zeman. Oso ondo, bai. Bitu, zenbatean entzun dugu Mariah Careyren All I Want for Christmas is You, ez da? Bueno, por cierto, oso itxaskorra da, osea, zen dozu gainetik kendu, Gabon guztietan, ez da duzu, benga, ez, beste baten bate abestuko dut, ez, zure buruak egiten dizu pifia, eta hor, papa. Total, atzo, Ondas de Jazz izeneko egitarauan izan nintzela, hemen Gasteizen egiten da hilabetean behin, Jesus Guridi Konservatorioan, eta etorri ziren Spin Gospel izeneko banda bat, da banda oso bat, eta gero launeska, bikain abesten dutenak, lau ahots eder, eta hoiek ere egin zuten All I Want for Christmas is You abestiaren moldaketa bat. Baina, bueno, moldaketa izan zenez, nahiko ondo hartu genuen, ez dakit Inigo hortik handaukazun aukera pintxatzeko, eta entzuteko pixkat, apurtxo bat grabatu genuen eta? Bai, badaukat, baina... Oso apurtxo bat. Apurtxo, oso. Bai, ez dakit ez da zergatik grabatu nuen, esan nuen, beitxu, ze kanta, ze originala, ez. Baina bai nahi nuen entzun beraiek nola abesten zuten. Eta baldin badaukagu, ipini dezakezu. Bai, segundutxo bat, hemen txe daukagu eta. Wow. Bueno, igual. Bai, hortxe, eta hortik ari horri heldu diot, eta zer nahi duzu ez zuek Gabonetarako, zebeitu, gara jauetan desioak egoten dira asko, ez da? Eta hori galdetu nahi nizuen, zuek zaete Grinch edo elfoak, olentzero edo lagunez ezaguna, zer eskatu, Mariah Careik bakegu zer eskatzen duen, ez? You, osea, zu, baina zuek zer eskatzen duzu olako sasoi honi? Azkar pasatzea? Urtarri ezazpi lehen iristea. Bai. Benetan diot, ez da Grinch izateagatik, Goiuri, benetan. Bada Grinch izateagatik. Ez, nik onartzen dut, beste ilusio egiten dizuen data hauetan, onartzen ditut data hauetan pixkat beharrezkoak diren jarrera batzuk. Eta naiz rebotatzen jendearen asmo onak urtean behin iriste horrekin, eta irriparre egiten dut, eta dena ondo, eta besarkadak, eta dena ondo. Baina ia da, pixkat, kosta egiten zaidala. Eta ez bakarrik kosta grinchismotik, niri urtearen argi gutxiko gara jauek nahiko pisuak egiten zaizkitar, ordu aldaketa badakizu pisu egiten zaidala, eta Gabonetan, naiz eta zientifikoki badakigun pixkaia eguna luzatzen hasi dela egunotan, niretzat urteko egunik ilunena Gabonetan gertatzen dira, argiari dagokionez. Eta orduan, urtarri jairiz dadila, sinisteko benetan ja eguna luzatzen ari dela. Orduan, pixkat kosta egiten zait. Eta, egiten dut lagun izkutua familiarekin, ez izateko familian, el rarito, ez duena nahi egin lagun izkutua. Joaten naiz matxa jatera, abenduaren 31an, ez izateatik, el rarito, ez dituenak matxa jan nahi familian. Alegia, egiten ditut olako konzesio batzuk, berez gustoz egin nuen dituzkeenak. Bai, hori horrela da. Bai, nik hori esan nuen, hemen orain norberak sentitzen duena ez dakit Grinch izatea zer den, baina nik nahiko gorrotatzen ditut epoka hauek, eta disfrutatzen dut familiarekin egote hori, naiz iaia egunero ikusten ditudan, orduan ez du ere batze horrek berezitasun handirik, baina hori gozatzen ditut, baina egia da, ez dakit, kaleak nola betetzen diren, argi gehiagitasun horrek, ezkera ja kontsumismoaren afera hortan sartuko, ja pixkat askotan hitz egin izan da, baina niri arrotzak egiten zaizkit aste hauek, eta
badago horrelako faltsua den, ez dakit airean faltsua den zoriontasun plastikozko bat, eta nien hau bat ere ukitzen. Egia da eta hau ez dakit zerekin itzain nuen lenguan, baina behintzat ematen du aukera batzutan, igual udaran oporrak badira, luzeagoak, baina beti ere ekitaldiz edo gauzez beteta ez, hau egin bardut, beste egin bardut, Gabonak badute alako pixkat reset egiteko tarte bat, izango da hotza, izango da iluntasuna, izango da turroiaren enpatxoa, baina ni behintzat espero dut Gabon hauetan egun batzuk behintzat eukitzea deskantsatzeko diot, baina benetan esan edu dana, nahi deten hori egiteko tarte bat, ez, inora joan gabe, inondik bueltatu gabe, eta espero dut lasaitasun pixka bat, eta kaleak ez egotea inbeteta, eta horrek ni ez asaldatzea. Kosatuko da, zen pixkate de los nervios, jartzen nahi zainbeste jendikalian. Indiokerrek hemen txaten esan du, ni pixkat inigokin nao, 30 besarkadak eta bar ez ditut maite, urte osoan zehar ez didazu ez da agurtu kaletik ikusi diazunean. Bueno, hori da pixkat muga. Baina, Goiuri dago hemen pixkat bere eguberri zaletasunarekin pixkat bakarrik geratzen, eta ni pixkat... bakarrik mundu osuakin. Hemen big rintzakea, baina mundua Goiurikin dago, oze. Niri pena mandit, porque, claro, ni bebai pixkat, Inigo eta Gartxoten zeatik nator, baina, claro, Goiuri ikusita, oreinen belarriekin, adarrekin, eta triste, ez da ere, ni naiz oso positibo eta ere, benga Goiuri, zurekin, benga pasatzen naiz, orain, zure aldera, jazta. Txaketera ere deitzen zaio honi, baina... Inogok esan du ez, ni juten naiz matxa jatera ez izateko rarito, baina hemen rarita bakarra, ni nire elur horreinen adarra jantzita, eta Gabonen alde dagoen pertsona bakarra mai buelta honetan. Baina duela 3 urte adostu genuen estudioaren olako dekorazio minimo bat edo egin alizatea, eta gero ez duzu edo jartzen? Bueno, a ver, eske hain minimoa zen, nik uste dut, Puerto de Santa Mariako kartzela gehiago apaintzen dutela gure estudioa baino. Ezin izan, argiak ez, gorria eta berdea ezin da izan. Ezin du ez tekiz ere eduki, hainbesteko muga jarri zen izkidan, etzela... Mugarik ez, Asensio. Hori da, mugarik ez. A ber, mugatuk ez, azkenean dena da pixkate... negoziazio bat, ez? Ni eroso sentitzen naiz, igual, espumilioi gorriz jositako irrati estudio batera etorri gabe. Pues gauza batzuk bai, beste batzuk kaso, bez? Hori... Oso serio jarri zarete, jarraituko dute. Helduko diot Gartxotek esan duen plastikozko erraidade hori, beitu, plastikoa dela eta desioak eta nahiak eta mugak, hemen Nancy bat nahi duena, Nancy Panpina, latza dauka. Gaur egunkarian horrela esaten dute, Nancy horatzen duzu ez da ia metro erdiko Panpina, errubisa, eta hau Alicanten sortu zen 1970 hamarkada horretan, Barbie baino asko zere lehenago, Nancy hau agortu omen da Gasteizen. Begira, Olentzero, nahiko zoratuta dabil, ze agortu da, eta modelo bat gainera, Goiuri, Aitana modeloa. Aitana abeslariaren erreplika bat egin dute Nancyren formarekin eta hori agortu omen du. Ikusi dut. Hori da, batzuen nahia, baina ezin izango dutena bete. Panpina ikusi dut bai, baina enekin hainbesteko arrakasta zuenik. Anekdota bat kontatuko dizut. Nere ama, eta nere ikaskide izan zen herriko beste neska baten ama, lagunak egin ziren, Gabon batzuetan, bion gutunetan furbi bat zegoelako, furbi zehatz bat, eta furbi hori agortuta zegoen, eta nere amak eta nere lagun honen amak etengabe topo egiten zuten, herriko eta inguruko herrietako jostailu dendetan, biek furbi hori erosin... hori nahi zutelako. Eta orduan ezagutu zuten elkar, furbi batek bi emakumeren arteko laguna sortu zuen. Ez dago eski. Nik ez dut izango Gabonetan gertatzen den oro gaizki iruditzen zaidanik, eta enago ni bai, puntu hortan, lasaitasun.
azkenean oporraldi txiki bat hartzea ere gauza ona da, eta pake pixkat, eta lasaitasuna, eta kontzertuak ikusteko garaiona izaten da. Sarregarik balin badago. Balin badago hori, bai. Abenduaren 27 geratzen dira da badaban Gartxot. Vale. Esango juri. Ez, nik aitortu behar dizuet, naiz eta ni oso gabontzalea nahi zen, eta zuen iritzi batzuk, ez ditudan partekatzen, orokorrean, bai, badagoela sentimendu bat, edo hor zuen esaldietan somatzen dudana, nik ere bat egiten dudana, agian urteko beste garai batzuetan, nik ere sentitzen dut batzuetan faltsua dela, udaran mundu guztiak zoriontsu egon behar duela, ze udara da zoragarria eta da urteko unerik onena udara, zoragarria eguzkia, ondartza, planak goizeko ezakitze ordutara arte, etengabe lagun artean, etxetik ez pasa, eta udara zoragarria, eta gero urte guztia pasa behar dugu, esanez, summer I want you back, edo take me to the beach, edo ez dakit horrelakoekin, eta ulertzen dut, naiz eta udara ere gustoko dudan, noizbait sentitu izan dudala, agian ez dauzkata inbeste plan udara honetan, eta pixka bat haze decepzioa, edo, udara pasada, edo ez zaita xola iraia iristea berriro errutinera bueltatzeko, edo bidaia bat egitea igual nahiago dut beste une batean. Osea, ados nago zuen, ez dakit ez, derrigortuta Gabonak zoragarriak izan behar dute horrekin, zen niri ere gertatu izan zait, agian udararekin. Bai, ni bizkat lotuago daramat bizkat konpromezuekin, eta erosketekin ere bai, eta opariak, eta gauza horiek, nik urte betetzetan, ez ditut gauzak oparitzen, normalean, eta ezagutzen hauenak, detaile bat egin aldut, baina ez da kriston, ez naiz zoratzen, ez da presio hori de zer oparituko diodan, izan ere, nire amaen urte betetzea da, orain, 24an, abenduaren 24an, eta beti ailegatzen naiz data hauetara, eta en plan, amari ez diote zer erosi. Baina gero dut, berak ere ez dite reklamatuko eta etorriko dira, edo bidai bat egingo dugu elkarrekin, edo pote bat hartuko dugu. Baina bai Gabonak, Black Friday eta olako gauza bezala dana da oso kontsumista, ez? Gero niri besarkadak pilo bat gustatzen zaizkit. Egia da, urtean zehar pilo bat ematen ditu dela, besarkadak, eta garai hauetan, pues igual, hainbeste gogoko ez duzun norbaiti ematen diozula, eta da formalismo hutsa. Eta gero konpromisoak, ez da, familian, batzutan, olako tentsioak daude, eta esaten duzu, gau hau pasa behar dugu. Elkarrekin, eta ea norbaitek ez duen zerbait esaten, eta hor, pizten den txispa, eta aber nola maitzen den. Baina horregatik, niretza da gehiago emozioari lotuta, eta, holaxe. Dona beharko genuke hemen, gurekin. Nik ere hortik esaten nuen, pixkat alderdi praktikotik ez da horrela ere hate merke bat. Da, kaleak begira nola egoten diren, ez? Ez dakit, igual ni ere hiriburuan bizi naizelako, ez dakit beste lekuetan nola den, baina hiriburuan ikusten da, holako jende inflazio bat, egun batetik bestera, badaude oso egun puntualak ematen dula, ez dakit Nueva Yorken zaudela, eta etxera juteko gogoa daukazu, ez? Agobio puntu praktiko horretatik ari naiz. Josunenik ere ez daukat erregalatzeko iturarik, ez daukat besteen urte betetzeaz gogoratzeko iturarik ere, ez? Orduan, erregalua espero duenak, chill, baina pixkat konpromezu, egin behar puntu horretatik. Arrazoia akazu goiuri, igual udaran pasatzen da, baina udaran gehiago da igual psikologikoa ez hor dago, ez? Airean bezala dago egin behar hori. Ez, hemen afari bat dago, urrengo gunean bazkari bat dago, urrengo gunean zera dago, hemen ez dakite sentitzen dut dela, kompromisoen alako azken fase moduko bat urtekoa, eta nik eskerrak familiarekin tratu egunero daukat, eta urrengo eguneko bazkariak eta negoziatzen ditut, eta ez naiz oso agobiatuta bizi alderdi horretatik. Nik ere negoziatzen ditut azken Hombre, to negoziado da. Igual, bazkari hau saltatuko dut, edo joango naiz bazkaltzera, baina postrerako mendira noa, eta behintzat ja urruntzen naiz, niretzako pixkat deprimente xamarra den giro horietatik. Niretzako abenduak 25 eta urtarrilak bat dira urteko biegunik deprimentenak. Baina, ez dakit, igual da zerbait ikasia, ez, badagoelako... Ostia, ez da urten astelena gaina. Desoreka bat, ez, 24 gauean edo 31 gauean mundu guztia dago, energia, emozio horrekin gora-goran, besarkadak, Happy New Year eta gauza hauek, eta hurrengo goizean, ez dakizu, ze?
Horrengo goizan zoragarria da lagunekin elkartuta mendira, urtarriak bat, eta eramaten Bai, duzu. hori, mendira. Baina arratsaleko 8 urtarriaren batean ez dago zurekin inor kaleratera eta pote bat hartu nahiko duenik edo buelta eman edo zerbait egin. Bai, urtarriak bat, egingo dugu, geratuko gea hemen, edada bigarren kafeko Urtetan euki nuen eskutan, gabon heiterrak. Bira, urtarriak bat doka antzokian nahi nuen antolatu beti, biharamun festolako bat. Gorrotatzeko txoko bat. Parranda ingoa jarrai dezala festak, ez? Pixkat dekadentzia egun horretan, guazen kontzertutxo batzuk antolatzera, eta pixkat normaltasun bat egitea. Baina nuen inoiz lortu. Hemen txatean norbaitek esan digu, ni grintxa nahi. A ber, Maia Lenteia ez genuken inongo zalantzarik. Zero zalantza. Zero zalantza genuken. Zero. Bai, bat ere. Gorkak dio, niri gusta ezait, 24ko juergaitea. Eta iniogre dio, niri ere 24ko parranda gustatzen zait. Baita niri ere, asko gustatzen zait. Bai? Bai. Bira. Arratsalde partean guk daukagu ohitura 24ean bazkaria egiteko eskolan elkarrekin ikasi genuenok eta 24ean bazkaria egin. Eta bazkaritik atera eta arratsaldeen poteatza eta zu zaude poteatzen eta bapatean ikusten duzu jendea ari dela ez dakit ze kalera gerturatzen olentzero pasako delako eta zu zaude hor poteoan, giro hori asko gustatzen zait. Komendio musikal bat, gabonetako musika jarri behar balin bada, eta espalin bagizu esan nora tira, James Taylorrek badu diskazo bat, orain txentzuten ari garen hau, James Taylor at Christmas, bonus track version, eta hemen dago musikalki gozatzeko materiala, eta gabon giroko musika. Pixkate, negoziazio horietara iritsi behar denean, ez gabonetako musika ze jarriko duguta. Pues igual los pastorcillos que van a Belen ez dugu jarriko. Bueno, bestela beti dago disiz gozategi, bilduma ez, pixka bera jetxi eta disiz gozategi, nik uste jende guztia lasaitzen duela ere bai. Singing songs of joy and peace, I wish I had a river. River ari gara entzuten, baina hemen entzun ditugu Go Tell It to on the Mountain, Baby It's Cold Outside, natik Natalie Colekin, Santa Claus is Coming to Town, bueno, baso kantu ederrak ditu James Taylorrek diskonetan, iniz aipatu dugu zera Jamie Cullummen kantu sorta ere polita dela, eta nik egia esan gabonak pixkat musika giroarekin ere salbatu hori ditute, aurten nire lagun batzuk bazebiltzan haize instrumentuentzako konponketa batzuk, partidura batzuk erosi zituzten bere garaian, nahiko kultura anglosa joieko gabonetako kantu batzuk eta jotzeko. Eta, instrumentu baten faltan zebiltzan, dorduan egin genuen olako ekuazio bat esanen, helikoiarekin jo behar den hori nik kontrabajoak egin jotzen badut, zuk trompeta joko duzu, osatu seikotea, eta konturatu naiz Go Tell It on the Mountain, kantu hau ere jotzen dugula, James Taylorrek bertsionatu duzuena, eta, gauzaiek ematen diatelako bisipoxa, musika zuzenean jotze horrek, urtetan kuadriarekin ere kantatzera ateratzen ginenen 24ean akordoi hartuta, eta horrei hartzen inolako bisipoxa, eta egia esan beti inautiriak ere oso txarangaren errealitatetik edo musika zuzeneko errealitatetik ulertzen ditudan bezala, gabonetan ere musikak salbatuko gaitu. Bai, lenguan gainera, ze asunto eta zari zela, justo orkontxan ere esango nuke garai hauetan musikari gehiago jartzen direla, eta bazeuden pare bat... Entzun nituen urrunetik. Bai, bazeuden bi taldetxo bezala, ez dakit musika eskolakoak izango ez ziren, edo lagunak sin mas, baina ari ziren hor 4 gazte, benetan gazteak, haizearekin horrela gabonetako kantuak jotzen, eta eguraldion egiten zuen, eta gabonetako postal, arratsaldeko postal eder hori sortzen, ez? Donostiako Noria atzean dagoen postal eder hori. Mira, hori etzai gustatzen. Hemen Maialenek dio, Luis Miguelen diska oso kix, baina gomendagarria pertsona kursia bazera. Noria uste dut antzeko parezido. Donostiako Noria eta Luis Miguelen diskoa bat datoz. Ez? Bai, Donostiako Noria, ez dakit. Niri hori etzai gustatzen. Noria. Ze, gabonak dago izatak gabonek gauza horrekin ados nagoela. Ez, ulertzen dut. Eta ez da ni denaren gorrotatzaien izan. Alderantziz ere esan behar nuen. Nik 24 eta 30ako gintonikak maite ditu. Hori ez usinisten. Hemen jarraitzen badugu ekidistantziara eta erdiko puntutara hurbiltzen, Ciudadanos bozkatzen bukatuko dugu, Bale, orduan
Bale, bazta dotu egingo dugu orduan. Oi, aizu, lasaitu. Gauzatxo bat, Goiuri, iruditu zait, ikaragarria dobletea egitea 24an, oza, bazkaria eta gero afaria pentsatzen dut familiarekin. Bueno, hori da, double, drrrr. Bale, eta zuek gauza bat, zuen herrietan ardo beroa hartzen duzue 24ko gauan? Edo hemen Gasteizen da bakarrik ez. Donostian horre adviento edo garai ontako merkatu jartzen dituzten, uste dut egoten dela, ez? Nuen horre zubiaren ondoan nik Donostian, baina ez, nik gintonika. Bai, nik ere nahi gintonika. Zalantzari gabe. Gustoko dut, lan kanela, laranja, hori espeziak eta berotxo. Europa erdialdean eta abendu giroan musika jotzen ere ibilitakoa naiz, akordio orkestrarekin eta antxe gaztetxo xamar deskubritu genuen ardo beroa, eta -0 gradutara zaudenean gauza oso ederra da. Hemendik esan dute Josune, zehoz esaten utziko aldizue, utziko zaitute? Gutxi utziko diogu izketan gaur Josuneri, zegu hasi gara hemen jota fuego, baina agurtu egin bartzai dugu Josune, ja boletin egin da, zaindu asko, urte berriarekin egongo gara? Bai, egongo gara, ez da, oporrak hartuko ditugu pixkat, eta nik desio bat daukat, mesedez nire postariak ikasi dezala nire helbidea alea aldizkaria ez dut jasotzen azkenengo hilabetetan, eta ez dakit zergatik, osea, ondoko buzoira doa, eta batzutan ez da llegatzen, mesedez, zer da, boxekoa, edo ez dakit... Ziudadanosekoa, hau gertatzen zaizue, errigunean egon nahi horretan, ekidistantzian ezin da on, edo haiterrak eta grintxak, edo gabon maitaleak behar hemen. Broma galde batera utzita, Josune Belez hemen dizaba lagurtu bartzaitugu besarkada handi bat, ondo ospatu, eta urte berrian ikusiko dugu elker. Venga, urte berri ondan hoi! Aio! Eta orain txegoizeko amaikak hementxe segundu gutxiren faltan ditugula, bagoaz estudio zentraletara, antxe dugu Egoi Belategi lankide azken ordukoaren berri emateko, Egoi, egunon? Egunon baita zuei ere, goizeko ordunetan nabarmentzekoa, Elizaren baitan emandako balizko sexu abusu gehiago. ETB emandu albistea gaur goizean 70ko hamarkadan Bilboko Eskolapios ikastetxean jasandako sexu abusuak salatu dituztela bi ikasleoik. Gizon bera seinalatu dute bi ikasle hoi hauek Damaso Ziordia omentzen irakasle lanetan zegoen erlijioso bat eta iaz hiltzena. Eskolapioetatik ez dute baztertzen biktima gehiago azaltzea datozen orduetan erlijiosoa beste ikastetxe batzuetan lanean aritu baitzen. Ziordia Nafarra zen eta iaz hiltzen 97 urte zituela, baina gertatutako guztia argitu nahi dute orain. Bilboko ikastetxean ikasketa buru ere izan zela Damaso Ziordia hori. Gainerakoan baita ere esan behar dizuegu Gernika Lointek taldeak Mario Lopezen kaleratzea baieztatu zuela atzoko egunez azkenean oharbidez astelenean ezoiko batzarra ospatu ostean. Entrenatzailearen bertsioa sinistu zutela aitortu dute eta auziaren berri izan ostean barne mailako lanetarako kargu aldatzea akatsa izan zela onartu dute. Barkamena ere eskatu dute eta esatea astearte gauean bigarren urrats bat ere emango dutela prozesu judizialean akusazio partikular gisa jardungo dutela iragarri baitute. Astearte gauean esan dugu, asteazken gauean gaurko egunez barkatu esan genuen Lointekek Eurokapen baitan partida duela eta orduan azalpen gehiago emango dituztela biktimari babesa adieraztearekin batera. Informazio praktikoarekin itxiko dugula boletintxo hau eta azken ordukoa Bizkaia 6 errepidetik Bilbo Paretik Barakaldorako norantzan, bertan istripu bat izan da, duela minutu gutxi errepidea itxi behar dutela dio trafiko zuzendaritzak, eta dezenteko autopilaketak ari direla osatzen desbideratzeak tokian bertan seinaleztatuta topatuko dituzue. 11 minutu bat, onaino eguerdiko 12 bueltan informazioaren ariaren bigarren edizioan, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, bagoaz aurrera, doinuetatik haratago podcastean, Beñat Rodriguezekin izan baita, Gartxotun Zain Letona. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara badakizue, astero legez hemen biltzen garela gure belarria goxatu eta jendearen kantu kutxunak zeintzuk diren ezagutzeko. Aste honetan Beñat Rodriguez izango dugu telefonaren bestaldean, artz taldean aritzeaz gain, bere diseinu lanengatik eta ilustrazio lanengatik ezagutzen dut nik eta jende askok, baina jakin badakit ere musikazale amorratua dela eta horregatik bota diot gonbita bere kantu kutxunak gure gana ekartzeko. Entzun dezagun telefonaren bestaldean zer kontatu nahi izan digun. Kaixo, ni Beñat Rodriguez naiz, artz taldeko gitarra eta hotsa, eta Horrait estudioko diseinatzaile grafikoa, eta 4 kantu kutxunen zerrenda indet, eta gustuko duzuen. Lehenengo abestia karate talde estatu batuarraren There Are Ghosts kantu da,
talde hau hartzeko basu joledan zidik erakutsi zian oin dela pare bat hilabete, eta ustet, orduztik, ia egunero, behintzat, laneako edo lasaioteko beraien disko bat jartzetela. Ze, iruditzen zait dela talde bat oso elementu gutxikin eta floritura oso gutxikin izugarrizko transmisioa lortzeuna. Azkenin hori zen berko litzakela edo zein musika taldeen helburua. So quiet. I can hear that the refrigerator is on. And I can hear the fabric from your sleeping bag. How it sounds against someone else's floor. It was a small riot. Kept me up till dawn. It seemed someone had something to say. The rest of the party out on the lawn. Who called? What the hell did they say? Get off the telephone right now. Throw another minute away. Please, not today. Not today. Always fire truck red. Heard there were angels in his head, but now he holds a baseball bat instead. And there's that famous sound the snow makes under my feet. The snowfall too cold for a snowball fall. It saves me from my impending week. Who called? What the hell did they say? Get off my doorstep right now. Don't you dare get in my way. No, not today. Not today. Bigarrengo kantue, McEnroe bizkaitarren La Luz abestia da, niretzat pertsonalki asko ikutu nagoen taldi izan dalako, eta ustetelako McEnroeen musikak oso erraz emaratez zaitula toki nostalgiko hoi, honei deitzi gustatzaten modun, samin bilatu hortara edo. Traías tanta luz, iluminó cada esquina de mi vida, cada rincón. No sentí ningún dolor
pensaba que era el ruido de un río arrastrándonos. Tenía tanto amor encerrado en el pecho como un pájaro sin voz. Y aunque mi papel se lo hubiera dado a cualquiera, quiero que sepas que puse en él mi alma entera. Te convertiste en una selva cada hiena de mis dedos. Que apagaste con tus manos uno a uno mis infiernos. Convertiste metal en madera con un solo movimiento. Conseguiste que midiera en gotas todo mi tiempo. Cada día fue un viaje, cada viaje lo recuerdo. Y que nunca me hizo falta destruir ningún silencio. Y aunque estaba entregado, eran seguros mis aplausos. Quiero que sepas que actuaste como si nada fuera falso. Quería tanta luz, quería cegarme, no saber más quién era yo. Hirugarrena, Manos de Topo taldearen Bragas Bandera abestia da, eta naizta bere ahotsa pixkat abesterako orduan pixkat berezia izan, uste oso gai potoluk jorratzeitula, desamodioa edo mina adibidez, eguneroko gordintasun berezi batekin. Badakit hasieran kostatzeala edo pixkat txokatu egingo dizuela, baino eman entzunaldi pare bat, altzer iruditzen zaizu. Otro cóctel molotov. Que se note que esto es una celebración. No humanices las manchas de humedad. Ellas no te van a dar otra oportunidad. Solo consigues ser feliz si estrenas ropa nueva. Dicen que el futuro pasó por aquí. No le invitaste a la fiesta.
después de todos estos años, ¿quién sorprende con novedad? Zerrenda pixkat animo zigotzeko, laugarren abestia Belgikako Brutus taldearen Victoria abestia proposatuko dizuet. Batez ere azken aldian ikusi detan zuzeneko borobilena dutela uste dudalako, eta oso kuriosoa iruditzen zaidalako bateria izatea abesten duena. Aukera baduzua ikusteko, ez pentsatu bialdiz, da jun ikustea ze asko merezido. Eskerrik asko Beñaz zure gomendioengatik eta guregana doinu berri hauek ekartzagatik. Aipatu behar dut ere bai bonus track bat eskaini naizenuela biztaldiren funtsean soilik abestia gomendatuz, baina tamalez ez daukagu 5. abesti bat jartzeko demorarik, baina eskertzen da besarkada hori Beñat, eta berriz ere eskerrak hemen parte hartzagatik. Eta zuri entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar, bagoaz Brutus taldearen Victoria abestiarekin. Aio! Today
Urdin artean bare, bare Zur erdira tanta gaziak azpia gerden Aspaldi abestiak konposatzen dabienak, badaki zerua ez dela beti urdin. Ilargia ez dela beti gertu. Bide zuzenenak ere badituela bere birak. Barruan duguna ateratzen gabiltza hemen. Beldurrak itoz eta itsasora ohituz. Eta naiz balsa zuretzako egin dudan, nirekin nago abesten, dudan une guztietan. Eta gainera susmoa daukat, gaurko gure gonbidatuak ere, hala ibiltzen direla. Gaurkoan, Aria taldea etorri zaigu, bisitan, duela egun gutxi, 2 aste esango nuke, Urdin izeneko lehen lanak kaleratu dutelako. Eta gurekin ditugu gaurkoan, ojo lista, Marina Landa, Iñaki Olaskoaga alias Iña edo lako zerbait, eta Iñaki Ortego, Iñaki alias Ortego ofiziala. Hori beraiek esan duten zerbait da, hemen badirudi bigarren kafean izen bera duten taldekideak modan jartzen ari garela aurten, eta hauek guri lana besterik ez digute ematen nio. Esango nuke. Egunon kuadrilla. Bromak aparte, egunon kuadrilla, eta ongi etorri, irukote bigarren kafera, eta eskerrik asko gure gonbita onartzatik, lehenik eta behin. Hau izango da gure balsa hemen, oren konpartituko dugun elkarrizketa, eta zuzenekoa. Pare bat aste okerez banago ez, lan hau kaleratu zenutela, gainera Durangoko gero aipatuko dugu, baina Durangoko zurrunbiare hortxe izan da, denei galdetzen dugu, lan berria kalean, ze sentsazio pilatu dituzue pertsonala, kanpotik etorri direnak, azken 2 asteuetan nola egin du euria. Sentsazio politak, egia esan ni nahiko urduri nengoen, harrerarekin, diskoak izango zuen harrerarekin, jendeak esango zizkigunekin, eta behin ja nolabait erditu dudala, diskoa erditu dugula, pozik. Pozik, jendeak egiten dituen iruzkinekin, ez? WhatsAppetik edo sare sozialetatik idatzi digute hainbatek esateko diskoarekin gozatzen ari direla, gustatzen zaiela, oso atsegina dela, goxoa dela, eta pozik egia esan, gure lehenengo lana da, eta momentuz behintzat harrera ona izaten ari da. Ara bai, hemen asko aipatu izan da, talde asko esaten dute, azkenean disko sortze hori hain da bide propioa ez, eta norbera askotan kaleratzerako ere ja kantak pixkat urrengoetan pentsatzen egoten da, baina bestalde horrek ematen du ez, prozesuaren, ez dakit azken pausua izaten den, baina bestalde horren gana iristen denean ez, barruak landu duena, eta aipatu dezu gertukoen mezuak, zuzenekoetan ere ez dakite aritu zineten. Durangon, bai? Durangonez ez genuen aukera izan, baina aurretik bai. Aurretik aurten hainbat kontzertu eman ditugu, eta bai diskoan dauden kantak, eta diskoan kanpo geratu diren kantak ere jo izan ditugu. Eta polita da, azkenean beti zuzenekoetan jendeak galdetzen zigulako, eta nun entzun dezakegu zuen musika... Oaindik ez, baino laizter, ez da? Hori da, bai, jarraitu sare sozialetan, adi egon, eta betiko mezuak, azkenean badaude, fisikoki eskuratu daiteke diskoa, eta online ere entzuteko aukera dago, hortaz, norbaitek entzun nahi baldin bagaitu, plataforma guztietan. Disko horretan, nik mintzat eskutan izan dudan disko horretan, liburuska, argazkiak, letrak, denako atopatuko du, eta guk gaur letren analisiari hilduko diu lehen bailen, goiurik gozotxoak egin behar dituelako. Normalean, sarraskia, entrevistaren amaieran igarotzen duzue, gaur azken azterketa esango dugu, ez dakit, hizkuntza azterketa batean, ahozko azterketa hori, atzeraino utzi beharrean aurretik osatuko dugu. Bai. Eta sarraskiari aurre egiteko normalean, beldur pixka sartzen dizuegu gorputzean. Sarraskia. Nik uste dut, iten deula tarte hau, soilik entzuteko... Baina hau, egako azterketa bezalakoa izango da, edo... Okerragoa. Ez. Baina, ez daukazu zuzentasun oso, zerantzun beharrik hizkuntzari dagokionez. Ados. Hori bai, egia absolutua behar dugu, Bale, kontuan izango dugu. Orduan, ni hasi naiz diskoa entzuten, eta, lehenengo abestian
sudur erdira tanta gaziak, urrengoan tanta bakoitzaren notzak, urrengoan garunaren malko gazia, eta pentsatut, Jesus Blai egin bukatuko dut disko hau entzutean, eta jakin nahi nuke itxasoarekiko, urarekiko lotura hau zergatik, eta zergatik hainbeste erreferentzia. Jo, egia esan da, ez nintzen jabe. Tantak eta horren beste aipatzen genituenik. Ez dakit nik itxasoarekiko lotura izugarria daukat, grosekoa naiz, Zurriolako hondartza nire bizitzaren parte handia da, eta oso presente dago nire bizitzan, eta uste kompositore gehienok erabili dugula itxasoa nolabait, metafora bezala edo testu esplizituetan, baina bai, nire itxasoa nire habitat naturala da, hondartza maite dut. Hondartza mendia galdetzen baldin badiazue, zelantzarik gabe itxasoa, ez? Hondartza aukeratuko dut, eta hortik datorrela esango nuke. Eta asko jota Ulia mendia. Bai, asko jota. Urruti dago, krosentzako ja urruti dago. Hori da. Gero ere bai, diskoaren sorrera, baina produkzioaren zati bat Sizilan egin da, eta Sizila eta itxasoa ere badakate zer ikusi handia, ez da? Bai, hori da. Eta, hainbeste eta abesti batek ito izena du. Eta horrezali bat badakit ni ere ez naizela itzuliko, galdu nintzen, baina behintzat ez ninduzun ito. Hemen pixkat kuskusera jarriko naiz, ze nik abesti hauen zundakoan, niri burura etorri zait harreman toksiko bat, eta jakin nahiko nuke, ea horretan pentsatu zidatzitakoa dan, edo guztiz oker nabilen, eta oker banabil, ea uzten didazun nire interpretazioa propioa egiten. Bai, nire gustatzen zait, bakoitzak bere interpretazioa egitea, hori guztiz argi, baino egia esan, aurkeztu ditugun kantak izan diren ez anime perdute eta ilargia batez ere, itoz adibidez ez dugu inoiz hitz egin. Eta harreman toksiko batez baino, toksikoa izan liteke, baino gehien bat hitz egiten du amaitu den harreman batez, eta une hori non konturatzen zaren harremana, hori amaitzear dagola, edo amaitu nahi duztula, edo amaitu dela dagoeneko, eta zu orduan konturatzen ari zarela, orduan nolabait, beste pertsona horrek agian bide batetik eraman nahi zaitu, eta zorionez zu konturatzen zara, ez? Hori ez dela zure bidea egin nahi duzula, eta horregatik ez ninduzun ito, ez ninduzun zurekin arrastratu. Eta ja, hirugarrena bukatzeko, esan duzu ito abestiaz ez dezuela orain arte hitz egin, anime perdutez bai hitz egin dezuela, esan dezakegu ez, migranteen krisialdiari buruz, errefuxiaten auziari buruz abesten duzula, baino ikuspuntuaren gatik aldetu nahi nizun, abesten duzu migrantearen ikuspuntutik, ez da? Abesten dut, errefuxiatuei laguntza ukatzen dien pertsona baten ikuspuntutik. Bai. Hasieratik zenuen argi zein lekutik abestu nahi zenuen, abestia iritsi zen eta gero moldatzen joan da? Zerbait erraroa izan zen, ni italiera ikasten hasi nintzelako momentu horretan, Sizilian nengoenean, eta etorri zitzaidan amare maitatu eta amare itxasora errima hori ez. Eta horrekin jolasten hasi nintzen, gero orduan irakurri nuen aitamari itxasontziak Sizilia inguruan misio asko egiten dituela, azkenean Sizilia Mediterraneoko uharte handiena delako, Mediterraneo erdian dago, eta errima aldatu nuen, eta horrela etorri zitzaidan gai naiz, letrak esaten du gai naiz, itxasotik datozen hoiei mina emateko. Eta uste dut, kantak azaleratzen dituela horrelako pertsonek, ez? Pertsona intoleranteek edo arrazistek eta barrek erabiltzen dituzten estereotipo eta horre iritzi asko. Eta agian ez dira beti gai, ez dira edo ez gara, hemen azkenean gizarte txuri batean bizi gara, ez? Ez gara gai esateko gauzak horren argi, baina horratzean horrelako aurre iritziak daude, eta, uste dut, pixkat gordin kontatu behar direla gauzak batzuetan. Gainditut da. Beti gainditzen dut. Ja, dakatko bat norbaitek sarazkia penkatzeko eta esateko, ez da, Bili. Pertsona bat egon zen oso gertu. Baina momentuan etzen nion esan, eta ez ziozu esango.
Baina, zu badakizu zeinetaz ari naizen? Zango nuke baietz. Ez dut uste? Ez? Ez. Bueno. Esan egingo dut, ez dut esango pertsona ere nintzena, baina esango dut zergatia. Ados. Bueno, behin gonbidatu genuen talde bat, eta nik sarraski egin nahi nien, baina letrak beste norbaitek idatziak ziren, hau da, etzen abeslariak ez zituen letrak idatzi, eta orduan, hori geroz eta ohikoa dela esan dezakegu, jende askok egiten du, beste idazle bati eskatu, edo lagun bati, bertsolariren bati, eta orduan, abeslari honen letrak ez ziren berak sortuak, eta galdetu nien letrengatik ala ere ez, nola abestu egiten dituzu, pentsatzen dut defendatzeko gai izango zerela, eta etzen defendatzeko gai izan. Hala, bota dut. Galdera zailak izango zian. Goiuri Zeizarandia, zu agurtu egin bartzaitugu, baina bihar goizeko 10:05 hemen behar duzu, Bai, noski. Zu kale gehiago egin. Bai, noski. Ados. Kale gehiago. Denbora guztian kale egingo banu bezala. Azkena, Goiuri, bale, Bale. Zaindu Goiuri, txintxibili. Agur. Gartxote eta bio jarraituko dugu hemen, eta gainera nik uste galdera txoren malgehiago eta lehen kantua eskatzen hasi barko gatzaiela. Bai. Nahi bezala egia esan aske garagu eta zuek, ez? Beraz, Asketa urdin gaur. Bai, Goiurik sarraskia egin du eta pixkat xetu ditugu hitzak, baina nik nahi nuen ere ezagutu disko hau egiterako bide horretan, niri bide asko interesatzen zait. Hemen gainera pentsatu nahi dut eta investigazio pixka bat ere egin dut, aitortu behar dut. Bakoitzak zuen bidea egin dezuela, aria teiatupean batu aurretik. Jakin nahiko nuken zerke batu zaituen, zer bilatu duzuen lauek alako nola esaten da ezaugarri komuna edo zer jarri zaituzten denak norabide berean zen bazatozte leku ezberdinetatik, orduan kontaia zuen pixkate kuadreia nola juntauden. Bueno, ni aurretik beste talden ematen jodet, ezaguna Lauroba, eta igual eskartu inber dugu, porque Iker Lauroben bitartez ez ezagutu ginen, eta zantzia, neskato dago gitarra jotzeguna, ez dakizen, bakarri jotzegu beti, eta tabernetan dazka pare bat kontzertu, eta hori igual pianoak initeko, ez dakizen, eta gatu ginen, etxen genitu nuen saio pare bat, eta hortxe hasi ginen, eta gero pixkat esan genuen, bi aukera, edo horrela jarraitu, edo formatu txikian, ez? Formatu txikian, edo talde bat sortzen saiatu. Horretakarren foioi guztiarekin, ez? Esango jak. Hoxe, hoxe. Sonatzen digu, sonatzen gaitu pixka bat. Pixket. Eta, hortikan aurrea, zinen bilatzen, eta, lehenengo Jon Larra askoititik gaun ezin izan du etorri, batu zan bateria bezala, bere neskan bitartez, olako saio baten entzuzulako, eta bere bitartez belztara behatzen ausartuko, baina oso ondo jotzu bateria. Nik Larraren lehenengo kontzertu ikusi nuen. Hoxe. Ikusi eta sonorizatu guztia egin genuen. Bai. Eta, eta gero hemen Ina, kontako izu, nola entorri zan, ja... Ni taldean guztura aldera zutu nintzen, ez? Osa, ni hori, urtasko aramatza jotzen, baina talde bezala azken 2 urtetan edo pare bat lagun talderekin egon naiz jotzen. Baixu jolea, tipiko gitarrista, lagune baixu jolea dute, baixu jole moldatua, ez? Bai. Ezagutzen ditu olakoa. De hecho, horietako bat. Egia da, friki jartzen hasiko gara baino. Bajista berez bajista dena? Hori, espezie... Desagertze arriskuko espezia. Nik entzun unian, Paul McCartney, bajua jotzen dula. Zerdelako egun ematen George Harrison eta John Lennon, esan ez da, oie, 3 gitarra ezin dira, bajua hartu berko jo, Paul McCartney hartu zuen, eta hola xagatu. Holako ze pasazan kuadrian. Handikan, hori. Eta de hecho, horietako talde batekin igande honetan atera ditugu pare eta abestia, promo pixka batekin. Esan izena. Bai, badminton taldearekin. Eta hori... Bai, gainera, divertigarria da, zeinak eta biok nera bezarotik elkarrez ezagutzen dugu, eta 16 urte inguru genitunean, talde bat sortzeko saiakera egin genuen. Bai, lagun baten fontaneriako... Bai, garajean edo lanean, eta ginen 3 gitarra, bateria bat,
eta denok kantatzeko prest, eta, bueno... Ez un baxu jolerik hor eskua altxa, ez? Ez, eta, bueno, saiakera bat egin genuen, eta hor gehiatu zen, eta, bueno, hainbat urteren ondoren, ez dugu esango zenbat urteren ondoren, hemen gaude elkarrekin jotzen azkenean. Eta hori, Amagost horrela nik esango, eta amagost. Ez abitza oso urrun. Agian baten badaiago. Jo, baina polita, horrela, normalean taldeen historia gehienak izaten dira sorrerakoak, politak, baina niri asko gustatzen zaitez, aipatu Iñaki lehenago izan Lauroba, izan duela urte batzuk abiatutako laguntasun bat, ez dakiz zer, nola gero, nola esaten da, astroak edo, ez dakiz zer, eta jartzen duen, ez, eta talde berri bat bidean. Eta adibidez, musikalki, elkartze plaza berri honetan elkartzerako, pentsatu nahi dut, disko honetan entzun gai dauden abestien ez dakit ongarria, oinarria, zirriborroa, deitu nahi duzun bezala, bazegoela lehenagotik eginda, zenbat dago hemen Marina aurreko edo urtetako uzta horretatik, zenbat dago elkartu zeatenean sortutako, ez dakit zeitzera, esplosiotik. Bai, a ber, gure kasua agian pixat xelebrea da, berezia da, ze tamalez, bai Iñak eta Larrak ez dute parte hartu disko honetan. Diskoa grabatuta zegoelako beraiek taldera batu baino lehen. Iñakik pianoa jo zuen, baina kanta guztiak Sizilian grabatuak dira. Baina grabatuak ere bai... Bai. Ez notas edo nola esatea... Zera, mobileko grabadora eta bai, bertan komposatuak, bueno, nik Siziliarekin oso harreman estua daukat, hainbat lagun ditut bertan, orduan aldudan guztietan bertara joaten naiz, lagun bat Domenico Gargano ekoizlea eta kompositorea da, berak eskaini zidan berarekin grabatzeko kantak, grabatzen hasi ginen, eta orduan erabaki genuen nolabait taldea sortzea. Orduan, ez da modu naturalena diskoa lantzeko, baina pertsonalki momentu horretan nik aukera aprobetxatu nahi nuen, horren beste urteren ondoren konposatzen eta bakarlari bezala jotzen, hortxe azkenean aukera izan da, horrela atera zen. Orduan, diskoak badu Domenikoren asko, berak musika elektronikoko ikasketak dituelako, gero zuzenekoetan kantak aldatzen dira, gure noski moldaketa egiten dugu, bakoitzak bere gustua jartzen du, bere ezagutza eta bere instrumentua borroka egoten da ensaiotan. Hau nik ingo nuke horrela, hola ez dago diskoan da, borroka ona, borroka ona. Bizitza asko ukatea bestiak, ez? Hori da, azkenen... Agun batetik bestera aldatzen dira, eta... Azkenen... Bai. Baina hori badakizu nola izaten den, diskotik oso ezberdin jotzen duen taldea, normalean seinale hona izaten da, ez? Hona izatea. Ke cracks, eta bira hemen nola moldatzen dian, eta... entzuli marko deu. A ber, diskotik nola moldatzen dian, nola moldatzen dian, eta... Hau ere sarraskia izango da, edo? Ez, hemen ja, bueno, ez dago azterketa gainditu beharrik. Etortze hutsa hartzen dugu ja azterketa gainditze. Eskerrak. Ez badu zu hartzen edo olako historien bat, hori kaso baina. Bai, hori da. Inigorena egin behar nuen, ze jo bar dezue, diskoko zea besti aukeratuko dezue, eta horren inguruan azalpentxo bat eman nahi badezue, entzulea ere pixka bat kokatzeko. Bueno, dagoeneko hitz egin dugu pixka eta anime perdute abeste izango hola, italiaz eta euskeraz da, eta, bueno, imiganten buruzko... Nire ustez, esaten nio mainari, ni oso txarra naiz letrei ez diot atentzioa gatzen, ez da gauza ezaugarri hon bat, baina nire normalian musikari asko bajoa, gitarra ez dakizer, eta letrak ez ditut normalian asko entzuten, baina letra hau entzun nunen lehen gali izan nion, wow, oso potentia da, eta nik uste hor dagoela abeste honen indar handiena bintzat. Earra, entzungo deu? Zoazte gure set akustikora orain. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Aria taldea eta
euren lehen kantua gaur, Anime perdute. Nahi duzuenean, bai. Sono capace di fare del male alla gente che viene dal mare, proprio per amare un po' di più la vita. Nire l'urralde gustiaren jabe izan nahiko dute Ebalde bertako kaltez geldi zaite begira. Barku zikinak guretzako minak itzul daitezela. Cercano aiuto ma è così brutto trovarli la sera. Sola bota berdin zaititota zurekin bestela. Quasi quasi credo ci tolgono la libertà. Non mi dispiace spiegare che non voglio pace né qui né là, sono troppo care e non è neanche la mia verità. Zaredo gazte mehatxu abarne daukate, hainbeste dira nik ez ditut maite, infernura euren harinak. Barko zikinak guretzako minak itzul daitezela. Cercano aiuto ma è così brutto trovarli la sera. Itsasora bota berdin zaititota zurekin bestela. Quasi quasi gli credo Barko zikinak guretzako minak itzul daitezela. Cercano aiuto ma è così brutto trovarli la sera. Itsasora bota berdin zaititota zurekin bestela. Quasi quasi gli credo ci tolgono la libertà. Piskat eskaz geratu zezkigu txaloak gartxote goiuri gabe, hemen... Bai, notatzen da zeinek. Zeinek dagoen indarra hundina. Tira, Ariatarrak entrevista gunean dozkagu gurekin berriz ere, eta elkarrizketa honekin jarraituko du. Oraindik beste kantu bat ere eskainiko digute, baina tira, nahi dugu jarraitu urdin arakatzen, eta hor dagoen, sekretu oro gurera ekartzen ez hartu. Bai, pixkat analizatu ditugu hitzak, goiuriren eskutik nondik datorren bakoitzare bai, baina egia da zuen gaur hemen aurkezten ari zatenak badu ere kuriosotik abiatzen ari den laukote bat bihurtu berri honetan. Nola ari zarete ere aurretik egindako lan hori, zuk aipatu duzu Marinak grabatuta zegoen diska hori, ez dakit arropa berriekin jantzten, ez? Lokaleko lan asko pentsatu nahi dut eta ordu asko nola bizitzen ari zerate hori, nondik heltzen dio bakoitzak lan horri, ez dakit zertan du indargunea batak, zertak besteak, ahulguneak ez esan, hemen ez dugu ikuskau nahi, baina pixkat nondik ari da bakoitza aportatzen ez, zen orain azal berri bat egin behar zaio, horri, orduan nola bizi duzu? Nik uste pixkat inakik aurreratu dela lehen, ez? Abestiek beraien bizitza orain piztutzen ari zaie. Alde batetik daude diskoko bertsioak, mantentu nahi ditugula, baina karo, gatoz 5 instrumentu, hautsarekin 6, eta iritzi asko. Askotan latu egin berdia gauzak, eta, baita ere, hautasunak ez ziren kontatu behar, baina hortxe gabiltza bajista pare batekin izketan, eta, ez da erresa, Iñugok esan duen bezala, bajista
Bueno, puruak edo ez berintzait. Petoa. Bajoa joko duen norbait. Hoxe, bajoa joko duen norbait, hoxe. Ordan hori, dauzkagu aldatik diskako 7 abestiak. Bai. Gutxora era mantentzeko intentzioa duguna. Eta gero beste 7 abesti espero duguna aurki grabatzea ere bai. Baiek... Aurki hori asteriskokin ikusi berkoa. Inak nahi du, baina, bueno, gero bakoitzan agenda bakizu beti... Azkenen, Marinakin eta komentatzen genuna, ez da inerrexa, 5 pertsona, lokala, Jon oantxe aita izan da, ni bigarren aldiz Laizter, orduan, lanak, azterketak... Google kalendarreko 5 koloreak, ez? Orduan, azkenen ez da inerrexa, baina... Orduan hori, eta... Aurreko diskoan, 2 pertsona koordinatu behar ziren, oraingoan 5. Orduan, bueno. Lan polita daukago aurretik gan. Hor kuriosia dakat, ez kontatu behar ez denik, baina, edo bai, esklusiba den, ez, baina, urdin diskoan 7 abesti daude, grabatuta zeuden horiek, orain zuzenean moldatuko dituzuenak, baina mene Iñakik beste 7 aipatu ditu, hau da, horiek zer dira prozesunetan lehen lagin honetatik kanpo geratu direnak, geroztik lantzen zabiltzaten batzuk, badira ere iraganeko gehiago, nundik datozte 7 horiek, eta diskonegatik ontatik kanpo geratu balin badira, zergatik ez, kontzeptuaren alde, egoeraren alde, nola izan da hori? Nik kantak sortzen daramatzat 15 urte. Eta inoiz ez dute zer grabatuta izan. Disko hau urdin berez izan behar zan Sizilian bizi nintzeneko kantekin egindako disko bat. Baina gero esan nuen, eta ilargia Donostin komposatu nuen, baina ez dugu sartuko. Bulinea indionik sartzeko. Bai, Iñakik esan zian, hau grabatu behar duzu, Iñakik esan zian, hau, eta hau grabatu behar dituzu. Ez genuen asterik izan denak grabatzeko, ilargia bintzat sartu zan. Hor geratu zan, abesti bat pena ematen dula gero ez grabatu izana. Bai, pare badaude. Bai, batzuk badaude, baina zuzenekoetan jo izan ditugu, ze azkenean diskoak 24 minutu edo irauten du, 24 minutuko kontzertu bat oso eskas gelditzen da, eta zuzenekoetarako beste batzuk ditugu prest edo, bueno... Bai, bidean daudenak, ez? Labean, politxa izaten. Hori da. Eta batzuk dira zarrak, hori badago bat 2008an idatzia dena, gainera igual kaineroena izango litzateke, hotza. Hori datorren urtean lortzen badegu grabatzea horretarako da. Eta badaude beste batzuk, igual berriagoak direnak, baina denboragatik eta diskotik kanpo geratu direnak. Bueno, argi dago hemen disko duremoren bat lapurtzeko asmoa balima daukagu, Inigo? Bai, Ariatarren disko horra lapurtu da. 15 urte abestiak egiten, esan du hor, egongo da... Bakapa daukazu? Nik dakat kuaderno bat... Bueno, ez dago gaizki, eta kuadernoak bakapa du? Ez dut uste, baina duela gutxi aurkitu nuen, eta jartzen zuen Marina Landa 2008. Eta esan nuen, ostras, eskerrak nire gurasoek ez duten bota, ze gurasoen etxean dago oraindik. Erotuta zaude, nidakat bakapa nire abestiena, 5 lekutan, berdu atake nuklear bat, baina 5 lekutan, munduko 5 lekutan. Nik eske daukat arazo bat, eta da, nik sortutako kantetatik gustatzen zaizkidanak, gogoratzen ditu dela. Akordeak ez, baina letra eta melodia, guztiz, dena, eta batzuetan pentsatzen dut, eta honek zertarako balio dit, gero kanta horiek agian ez balin baditut gradatu nahiko. Bueno. Hori izaten da adibidez, orain aipatu zula, helduleku nagusia edo abia puntua ideiena beti izaten da izan da zure kasuan bizitza, baina orain ere arian aplikatuta letra eta melodia hori lortzea elementuak gero datoz beti elementu instrumentalak. Bai, niretzat oinarria letrak melodia batekin. Nire konposatzeko modua horretan oinarritzen da. Normalean letra batzuk etortzen zaizkit, melodia batekin, eta hortik abiatzen dira kantak, gero akordeak bilatzen dizkiot, eta duela gutxi, ez dakit nork galdetu zidan, ea inspirazioa nondik datorkidan, edo nola konposatzen dudan, jarri naiteke gitarrarekin eta etortzen zait kanta bat, eta idatzi dudan azkeneko kanta,
dutxan nengoela etorri zitzaidan, eta korrika eta presak atera nintzen, mobila hartu eta grabatzeko, oraindik bustitan nengoela. Izan zen, bueno, pixkat ridikuloa, edo ezakit argia ikusi nuen, edo ze gertatu zen, baina, bai. Ni justo orain dela gutxi jende asko irakurri duelaren sentsazioa daukate. Eta gomendatzen dizuet, baina Rick Rubin produktoreak liburu bat, ez dakit nola ditzen den, ontsi irakurri, eta ez dakit nola ditzen den, inglesez da, naiz itzulita badagoen, sormenaren The Creative, no seke, of Art, olako historia bada, ez? Eta hau zergatik ari nahi zen kontatzen, horra aipatzen duelako eta analisi asko egiten dituelako inspirazioa eta horrelako gauzen inguruan, ez? Eta oso idea polita da, berak esaten du, inspirazioa beti dagoela hor, hau da, gugazarago dagoen energia dela, eta gehiago dela, etorri baino, gu egon bargarrela, ez dakit, energia horretan vibratzeko edo kaptatzeko momentu batean. Ojo, horrek ez du nahi esan momentu hori izan behar dela leku idiliko bat, zeinetan bakarri zauden, izan daiteke, Marinek esan duen bezala, txampua ematen nahi zen, HS ematen nahi zen momentu batean, baina gustatu zitzaidan hori, berak aipatzen du, hor dagoela, ez? Eta gu egon bar gerala horrekiko, ez dakit, konexia egiteko prest, eta ez askotan ematen du gure gauzetara ibili, eta hortxe etortzen zaigula kolpea, ez da? Bigarrena, oraindik... Bai, bigarren kantua, eta azken galdera pare askarra egingo dugu, gaurko saioa amaitzeko, eguerreko amabietarako minutu gutxi geratzen direlako, baina oraindik bai, bigarren kantu bat eskatuko diegu, eta bueltan, bueno, bazken hausnarketatxoa egingo dugu, zein izango da bigarren kantua? Nirekin nago, deitzen da, eta honek pixkat hitz egiten du maitasun propioaz eta nork bere burua onartzearen beharraz eta, bueno, desira horretatik. Bagoaz bigarren kantu horren bila Aria Tarrekin. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoen setean, Aria taldeko hirukoa dugu eta nirekin nago eskainiko digutena, nahi duzuenean bai. Eguzkia
Hortxe bigarren kantua, bixi badatoz gure entrevista setera, gartxotzu hasi dagoeneko galdera jaurtitzen nahi baduzu, azken hori, minututxotan gabiltza, eta azken hausnarketa bat izango dugu oraindik eurekin eta. Betiko azken hausnarketa pixkat, etorkizunari begira jartzekoa izaten da. Nondik aipatu dugu, nola egin dezuten ere biltzea, diskoaren nondik norakoak ere aipatu ditugu, letren, ez dakit, barrunbeak ere bai. Orain pixkat, etorkizunerako begira da horren inguruan galdetu nahi nizuen. Lehen diskau kanpoan da, zuzeneko batzuk egin dituzue zuek biok, ari zerate aipatu dugun urrengo jantzi hori prestatzen. Zein da datozen hilabetako erronka nagusia zuentzako? Hemendik urtebetera atzera begiratzen, ez dakite nola ikusten duzu 2024 urtea? Erronka nagusia zuzenekoak egitea da. Azkenean nik uste dut gehien gozatzen dugun unea dela eta entxegoak egitea azkenean ere horretara bideratu nahi dugu. Nik pertsonalki oso ondo pasatzen dut zuzenekoetan, batez ere orain taldean gaudenetik ni oso eskertua nago beraiekin, azkenean nire kantei beste forma bat ematen diete eta eskuzabaltasun izugarria daukate ez. Eta nik beraiekin jotzen dudanetik askoz zoriontsugo jotzen dut, askoz politagoa da zuzenekoa, lasaiagoa, babestuagoa sentitzen naiz, kantek beste forma bat hartzen dute eta guztiz ezberdina da. Orduan, niretzako behintzat hori da gehien gozatzen dudan unea eta nik uste gogoz gaudela, ez? Bai, kontzertu zuzeneko gehiago egiteko. Hor betiko diskusioa da, eta lehenko Durangon bazkatzen ari ginala lagun batzukin izaten genuen. Daudela normalean, eta hori ez da kritika da gertatzen dena, daude talde oso gutxi kontzertu asko lortzi dituztenak eta diru kopuru eta ez bizitzeko ez da gure helburua segurazki hori ez, baina talde gutxi kontzertu asko lortzen eta gero dago beste talde asko kontzertua lortzeko eta zaitasun asko dazkaten betiko borroka da eta ez da erresa elitea esaten zaio klase media esaten netzeola klase mediaik ez da edo asko edo ja zerrez ez frustrazioa urrisku horri aurre egitea eta inoz ez dakizu jendeak nola ingondo eta askotan nik esaten nire espiantzekin ez dakatela asko esaten batzutan lortzen genuen kontzertu bat eta petxatzen nuen jende asko joango zala eta etzan inor juten eta gero bapaten beste bat eta jende asko zegoen talde iguala ginean eta batzutan nahiko frustrante da askotan, porque jendeak ikustu talde irratin eta gertzen dianak, eta ez da erresa, ibilbidea. Iñaki, Iña eta Marina, suerte asko bideo horretan, ea musikaren klase media delako hori ere osatzen dugun. Baina guk eskutik helduta. Baina guardik amabiak bueltan ditugu eta gurtu bertaituztegu. Eskerrik asko gaur gurera etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Izango gara, harremanetan gartxotun zain letona, oporrak urtarrian ikusiko dugu elkar. Falta motako zaitut, askorez. Bueno, igual kontzerturen batean ikusiko. Aguantatu harko, Eta zuri entzule, plazar baduzu, bihar goizeko 10:05 gu hementsi izango gara naiz irratian, bigarren kafean, izan ondo, eta egun ona pasa, jo! Keep calm and bigarren kafea.